eta bide batez eskerrak eman Patxi eta Joanes, François, Sopapeko jende guztia eta Ander teknikariari Luis laguntzerren eta Enekori berriz ere ez horregatik urte honetan asko jodu belkarrekin da urte berriz, bukatzeko tempora gehiagi igual eta pegatu dit afonia da epizik bai. Asko etorri zareten hori, batez ere, bueno, batez ere dut pelota ingo, baina hegoaldetik etorri zareten laguna, eskerrik asko. Hola, Lore. Monti. Lander, mi esker. Stop the end of it.